Bihartik aurrera, portua oinezkoentzat eta lekitxarrentzako aparkaleku erreserbatuak martxan. Hasi dira Santa Katalinako pasealekuaren fase berriko obrak. Heldu da Zapran gagoz Euskal Eskola Publikoaren jaia. Bolondres bila dabiltza kalekaren 29. ediziorako. Erreportajea, Abaroa jauregia. Astebururako giro nahasiarekin jarraituko dugu eta temperaturak gora egingo dute. Ondartzako denboraldiarekin batera, bihartik aurrera, portuan oinezkoei lehentasuna emango zaie. Horretarako portuko gruatik hasi eta marina tabernar arte, astelenetik zapatura autoak ezin izango dira aparkatu ordubita erdietatik urrengo eguneko goizeko 8 bitartean. Eta domeka eta jaiegunetan ezin izango da aparkatu egun osoan. Ekimenak jarraipena izango du. Oraindik aurrera urte guztira zabalduko da. Ondartzako denboraldia izan ala ez izan. Besalde gogoratu, lekitxarrentzat araututako aparkalekuak ere, martxan hasiko direla bihar, udalerritik kanpo lan egiten duten herritarrek, herrira bueltatzean euren autoa aparkatzeko aukera gehiago izateko. Herriko 5 gunetan erreserbatuta dauden 366 aparkalekuetan kotxea uzteko, herritarrek zerbitzuaren onuradun izateko txartela eduki behar dute ikusgarri autoaren aurrekaldean. Beraz, ekainaren 1 irailaren 30 bitartean, astelenetik barikura, ordubita erdietatik 9 erdietara, lekitxarrek bakarrik aparkatu ahalko dute marra berdez bereizitako guneetan. Oraindik txartela ez dutenek, ekainaren 7 arte eskuratu ahalko dute turismo bulegoan. Santa Katalina ibilbidea luzatzeko proiektuak aurrera jarraitzen du. Orain, ibilbidearen urbanizazioa eta egokitzapenaren 3. fasea hasiko da. 100 metro inguru izango dituen zati honetan, oinezkoentzako bideak kulunka eta kolumpioak igaruko ditu, herriaren eta gune honen arteko bidea osatuz. Fase honetako lanek 2 hilabeteko iraupena izatea aurre ikusten da, abuzturako amaituta egoteko. Badator Euskal Eskola Publikoaren jaia. Eta hau ospatzeko, ekintzaz betetako asteburua izango dugu Lekitxon. Zapatuan, Zapran gagoz bezperan, arratsaldeko 5:30 egurrezko jolasak eta talo tailerra izango ditugu plazan. Ondoren, 8:00 Laket erromeri taldea eta bukatzeko 10:30 Zapran sutara zatoz, zu ikuskizuna Lekitxoko deabruen eskutik. Eta domekan, Zapran gagoz, Euskal Eskola Publikoaren jaiaren egun handia izango dugu, herriko hainbat puntutan. Domekan, Euskal Eskola Publikoko jaia dela eta ekintza ezberdinak antolatu ditugu Lekitxoko herrian zehar. Beraz, gonbidatzen dugu mundu guztia domekan Lekitxoko Euskal Eskola Publikoko jaian parte hartzera, giro alai batean. Hasiera ekitaldia goizeko 10:30 izango da eskolan, kaxarranka eta euskal dantzekin girotua. Ondoren, kalejira erraldoia egingo dute eta hortik aurrera aukera anitz izango dituzue. Pirritx, borrotx eta marimototxen ikuskizuna, herri kirolak, musika kontzertuak, tailerrak, puzgarriak, dantzak edota magia ikuskizunak. Beraz, gustu guztietarako jarduerak izango dituzue. Ekintza guzti hauek, eskola atea kalean, eskolapean, plazan, portuan eta parkean burutuko dira. Hortaz, asteburu honetan Zapran egon nahi baldin baduzue, etorri Lekitxon ospatuko den Euskal Eskola Publikoaren jaira. Euskal Eskola Publikoa. Euskal Eskola Publikoa. Kalekaren 29. ediziorako bolondresak bilatzen ari dira.
jendea ezagutu, gaur eguneko sorkuntzaren munduan barneratu, eta esperientzia profesionala jasotzeko aukera baten bila bazabiltza, animatu izena ematera ekainaren irua baino lehen, www.kaleka.eus webguneko deialdiak izeneko atalean. Solo quiero tener noticias de mis hijos. Custodia compartida. Miriam eta Antoine Besson dibortziatu egin dira. Miriamek Julien semearen zaintza osoa lortu nahi du, aitaren portaera bortitzetik babesteko. Antoine, aita, abandonatu bezala aurkezten da, eta epaileak partekatutako zaintza ematen die bi ezkonkideei. Julien gurasoek baituta sentitzen da gatazka azkorraren erdian, eta alegin guztiak egingo ditu, txarrena gerta ez dadin. Esto dura demasiado. No tiene derecho a hacer lo que ha hecho. Goizean giroa lasaiagoa izan den arren, zeruan hodei asko agertu dira eta hemenka euria egin du. Arratsalderako ekaitz hodeiak garatuz joan dira, baina gaurkoan gurera ez dira ekaitzak iritsi. Barikuan giroa are gehiago ez egonkortuko da eta eguneko edozein unetan ekaitzak jo dezake. Baina gehien bat egunaren bigarren partean espero dira gogorrenak. Ekaitz eremuetan haizeak bolada gogorragoak izan ditzake eta txingorra ere egin lezake. Zapatuan, goizean berriz, giroa txukunagoa izango da, baina hodei ugari izango ditugu. Egunaren bigarren partean ekaitz giroa gailenduko da eta zaparradak mardulak izango dira txingorrarekin batera. Haizea indartu egingo da ekaitz eremuetan. Euskal Eskola Publikoaren jaian, giro odeitsua nagusituko da. Egunean zehar zerua guztiz estalita egongo da eta nekez ikusiko dugu eguzkia. Halere euria egiteko probabilitatea oso bajua izango da gauer arte. Arratsaldetik aurrera odeitza handiagotuz joan eta gau partean euria itzuliko da. Temperaturak behera egin eta maksimoak 20 gradu zentigraduko muga gaindituko dute. Urrengo astean, haizea ipar-mendebaldera aldatuko da, eta ondorioz itsasotik hodeiak sartu eta temperaturak bera egingo dute. Bada Lekikon, xarma berezia duen jauregi bat. Abaroa jauregia. 1891an hasi zen eraikitzen. Garai horretan, Jose Maria Abaroa Lekikarra Parisen bizi zen. Baina udarako egoitza bat nahi zuen bere jaioterrian. Proiektua Alfred Fenner izeneko arkitekto frantses ospetsuari eskatu zion. Garai hartan, munduan egiten ari ziren, ba, adibidez, Torri Fel, eta horrelako, eta Portugalateko pontu zubia. Hori nahi du esan, hango teknikak hemen jorien agertzen dira. Naiz eta garai horretako etxe guztiak egurrez egiten ziren, Abaroan metalezko estrukturak erabili ziren sendoagoa egiteko. Hortaz, esan dezakegu, une hartan abanguardiako eraikina zela. Urte batzuk geroago, 1940eko hamarkadan, jauregia Agustindar Errekoleto mojen egoitza bihurtu zen, eta haien behar izanetara egokitu zen eraikina. Mojak noski aldatu zuten, ba, rekorridoa, kateak, eskilara, elemento batzuk beraien klausura lortzeko. Baina duela 15 bat urte, moja hauek eraikina utzi egin zuten, eraikin berri erosoago eta egokituago batera joateko. Eraikuntza utzi geratu da, orain utzi dago, eta ba, ideia orain da, ba, zaharberritzea eta zabaltzea ba, Lekeitiarrentzat. 2015an gainera,
Eusko Jaurlaritzak kultura ondasuneko monumentu izendatu zuen Abaroa jauregia.